jaun Andreok, irabazleak hauesek ditugu. Saioa Galarraga Pardina eta Julen Murgiondo Izagirre. Hemen txedatoz bai, bergararrak. Irribarrea ahotan dutela. Gipuzkoako Euskal Dantzarien Dintzarreko trofeoa ematen Xabier Mendizabal Barandiaran Gipuzkoako Euskal Dantzarien Dintzarreko presidentea. Hortxe, lehendabiziko sarietako bat, bigarren saria Gipuzkoako Foru Aldundiaren saria, Gipuzkoako bikote parte hartzailerik onenari egokitutako saria, Mari Jose Telleria Etxeberriak, Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura zuzendariak, hortxe damaiena, txaloan mesedez, beraientzat. oroigarria eta dirusaria ere bai, 800 euroko dirusaria, Olatz Etxeberria Masa Kultur Zinegotziaren eskutik jasoko dutena, Saioa Galarraga Pardina eta Julen Murgiondo Izagirrek. Eta sari erreska luze honetan, azkeneko sari jasotzea, txapelketako txapeldun diren enean txapela, lepokoa eta dantza txapelketako garaikurra, Aitor Ruiz de Egino eskulturgilearen eskultura hori, bertako segurako alkate den Izarra Urdaile eta Iraolaren eskutik, txaloa mesedez, hortxe, lepokoa eta txapela, Saioa Galarraga Pardinaren sorbalda gainean, Julen Murgiondo Izagirreren buruan, txapela eta lepokoa, eta hementxe, garaikurra, Aitor Ruiz de Eginoren eskultur gilearen garaikurra, eta gainera, badakizue aurrez aipatu dugu, 5 urteko epealdian, 3 aldiz txapela eskuratzen duenak etxera daramala eskultura hori, 2019an, iaz 2022an eta aurten 2023an txapela eta lepokoa soinean daramazetela joango direnez, eskultura ere, etxera daramazue. Bueno, Julen eta Saioa eta Julen, lehen da bizi, zorionak. Bueno, irabaztea zer den badakizue, ezakita urtengoak esan nahi berezirik baote duen zuentzat. Azkenean, txapelketa bakoitzea individualki pentsatzen etortzen ga, txapelketa beste normal bat izango da moduan, eta bai da berezixa, baina ez dugu beste espezialik preparatzen. Ez dakit nik sinistu edo, sinistu, egia esan. Bueno, Kirioak dantzan jarri dizkiguzue guztioi ere, bikaina izan da zuen txapelketa, eta hortxe hor emaitza berriro ere Euskal Herriko dantza txapeldunak zarete, zer esan nahi du horrek? Arren beste aldiz dagoeneko hirugarren aldiz Euskal Herriko txapeldunak izatea, Saioa? Bueno, ondo itzeko aukera eukidogula beste behin, gustatzeko edo disfrutatzeko aukera eukidogula beste behin, eta gutxien esentza gure partetik alik eta honena emateko aukera eukidogula beste behin, hasi que hori. Argi dago, maila gorena erakutsi duzuela. Ziur gaudeala ere gaur hemen bildutako, baratze pilotaleko honetan bildutako bat baino gehiago izango direla, baita etxean, orentxe saioa ikusten ari direnetatik ere bat baino gehiago izango da, dantzazalea dena, dantza maite duena, dantza egiten duena eta ona etorri nahi duena, eta irabazteko gakoan non dagoen jakin nahi duena ere. Seguzue, sekreturik ba alda? Ez da, azkenean sekreturik, 10 urte goiaz batea dantzan, eta nik uste dute urte horre danak hori dala azkenean sekretua dago, guk ere arteko harreman hori, eta hortan. Hortxe, badakizue, dantza, harreman ona. Eta nori dedikatu nahi diozue sari hau, ez? Beti izaten da horrelako, lorpen bate izan da eta gero, ez? Burura etortzen zaizkigun pertsona horiek, momentu horiek, pentsatzen duzuek ere izango dituzuela bat baino gehiago. Bai,
ez da oso originala, baina bai, etxekuei, hemendarenei, maitei bai, lagunei, etorri dianei eta etorri ez dianei, eta gurekin daren guztiei. Bioi elkarrekin, oi. Bai noski. Ba, bikote, ongi merezitako txaloak ari zarete jaso eta jaso, eta txalo artean amaitu duzu zuen dantza saioa, eta guk gaurko saio honi amaiera eman behar diogo orain, ez da izaro, noski, aldez aurretik, gaur hemen bildutako guztioi, etxetik ere saioa ikusten ari zareten guztioi, gure eskerrik beroena eman nahi dizuegu, eta izaro, nola amaitu behar dugu gaurko saioa dantzan ezpada? Berriro ere gozatzen amaituko dugu gaurko saioa. Euskal Herriko 57. edizioko dantza txapeldunekin, eta amaieran berriro ere bikote guztiak elkarrekin dantzan ikusteko aukera izango dugu. Beraz, zorionak bikote, hementxe txapeldunak! Aurrera!